Bueno, egunon Oibar eta ziortzaz gaz, Gernikarrak eurak, ez dut gainera atxatu, Gernikaz, ez zeugan Gernikarrak etorri bizenan barririk, on jakin jau. Gernikako barrukaldeko iglasak, izenak esan duzu ez? Oibar eta ziortza. Bueno, zoixunak, endiako esporteta lanatxik, elauko aldiz, gaur hemen ondarruko itxasla esterketan parte hartzen? Ondarrun bai, inoz egin dugu premion, bai ondarrunaren gobierra. Bai, ondarruna. Oso politxea, baina gogorra. Gogorra ingatzu, Bai. Baina bare ikusten dut. Ikusi bai, geroan urrunien olatzuk eta dauz. Olatzu txikizei. Bueno, orduan zelako balorazioa eukiko genduke, batzutan naztetxo eskules eta biztik ez da ikusten dugu bare erabilda, baina gero trampi dela horratzeko aldi. Bai, hasi geran hori esontena, azkenin bermion ibik edo hori bermion gehiago poni duten deu, eta gero hemen bare ikusi gu, baina gero ara puntera llegeta zaren nien ikustezu bitxero ondatuek, eta bueno. Ondo. Bueno, hirugarren txandan urten duzu, hirugarren txandan esaten genuen aurre ikuspenan arabera, 30 minututik gorutzeko zenduak ezen igrilaxak urten duzuela, zeuk barakizu ez denporatan ibiltza zen? Oide, ez dugu balditu. Ez duzu, igual ardua ikustu denporik, ez da? Disfrutate, etorri zaze, ikaietxea? Bai. Gu helburu amaitzi esan, etorri hona, goiza, aprobetxeu, disfruteu. Herri ederrea etorri, ez da? Ero txinita maskaldu. Baina hartuta gazue, reservata gazue? Bale, bastara, mesedetan armatu behin. Bai, kuadrilan etor gara 10 bat lagun da goiza paseu da gero etxera. Eskerrik asko ongitorri eta zoixunak eneko esportzuta lanatxik. Eskerrik asko, seguri.